Iepe kuadrilla, zer modu zaudete? Hemendik zaur espazial asko ikusten dut. Zer gertatzen ari ote da? Zuek izan altzarete? Guazen txerriak zareten ikustera. Big Bang teoria da teoria onarpena. Teoria honek dio lehen unibertsoko masa guztia puntu konkretu batean zegoela, eta horrek eztan egin zuen. Honela, planeta eta astro asko sortu ziren. Ilargiak egunaren zehar 4 fase desberdin ditu. Hilberria, hilbetea, hilgora eta hilbera. Hauek ilargia, lurra eta eguzkiaren kokapenagatik dira. Bi faktore dira gertatzeko urtaroak, traslazio eta inklinazioa. Traslazioa lurrak eguzkiaren inguruan bira bat ematen duenean da. Berriz, inklinazioak esan nahi duena da lurra ez dagoela guztiz zuzen, berriz 24 gradu inklinatua. Lurra bi hemisferioetan banatua dago, ipar hemisferioa eta hego hemisferioan. Hemisferio batean eguzkizpiek zuzen joko dute. Hor, uda izango da. Eta bertan preitu egingo dira. Gravitazioa fenomeno naturala da. Masa duten objektuak elkarrera hartzen ditu. Gorputzen pisua hain zuzen ere gorputz batek duen masa, materia kantitatea, eta gravitazioaren araberakoa izango da. Bueno, zenbat zabor dagoen hemen? Espero barrutik horrela ez egotea, bestela... Zer dugu hemen? Ze satelite puska! Nik 2 satelite ezagutzen ditut, naturalak eta artifizialak. Gure satelite naturala ilargia da, eta artifizialak gizakiak sortzen dituztenak dira. Satelite artifiziala geolokalizazioa sortzeko balio dute. Zer da geolokalizazio edo hitzarraro hori? Ulertu dezagun hori. 3 satelite behar dira gunun gauden jakiteko, eta kokapen zehatza emateko. Hau da, geolokalizazioa sateliteen bidez gunun gauden jakiteko balio du. Minutu eta segunduak erabiliz. Zer da hau? Talka egingo dut! Hau Kessler efektuagatik izango da. Kessler efektua 2 satelitek talka egiten dutenean sortzen da. Izan ere, pieza txikietan bihurtzen dira eta zabor espaziala sortzen da. Hau izan ere, satelite asko daudelako gertatzen da. Ez, talka egingo dut! Nora ari ote da erortzen zabor espaziala? Nire gainera! Itsasoan, baina ez edozein itsaso. Baizik eta Nemo puntuan. Nemo puntura, baina ez Nemo erraira. Nemo puntua Ozeano Pazifikoko leku bat da. Puntu horretatik gertuena den lurra iparraldean dago. 2688 kilometrotara. Orain zatozten nirekin Gasteizera. Ba dakizue zer diren aztarna ekologikoa eta bioahalmena? Lasai, orain esplikatuko dizudet. Etorri! Aztarna ekologikoa herrialde batek hondakinak sortzeko duen ahalmena da. Aztarna ekologiko gehien duten herrialdeak hauek dira. Txina, Estatu Batuak eta India. Berriz, bioahalmena, zer dake guzti hau? Ta nora joan da? Goazen ikustera. Kuadrilla, lehen ikusi dugun ke guzti hori karbono dioxidoa deitzen du, eta asko kutsatzen du. Oraingoan ere, beti bezala gure lagunak zuhaitzek laguntzen digute. Hain nire moñoñoa! Zuhaitzek karbono dioxidoa xurgatzen dute eta oxigenoa bihurtzen dute. Buah! Ze ilun eta ze zikin dagoen hemen, arranopola! Bueno, Indonesia dau. Indonesiara iritsi orduko ikusi dut munduko toki hau oso zikina dagoela. Joder, herrialde honek zikintzeko ahalmen handia du. Eta gainera ez du belartoki handirikan. Defizit ekologikoan egongo da. Ze zikina! Txerritoki bat ematen du Indonesiak. Izan ere, ez dago erreserban noski ezetz. Ez du belargunerikia eta gainetikan asko zikintzen du, kutsatu egiten du. Orain, erreserba zer den azalduko dizut. Erreserba da kutsatzen duena baino ahalmen gehiago duena garbitzeko. Adibidez, Brasil erreserban dago. Oso handia da, baina belargune asko ditu. Gainera, gehiegi kutsatzen dute.
baina Amazonasa dela eta erreserban dago. Inor ez dago erreserban, asko kutsatzen dute eta gainera ez dituzten emakume nahikoa. Herri guztia kotxez eta fabrikez betea dago. Amaierara iritsi gara, eta bidearen zehar azaldu den guztia ikusi eta gero ondorio nagusi batera iritsi naiz. Nahiz eta homoresponsabiluz asko egon, homo konsumuz gehiago daude. Lur planeta pixkanaka suntsitzen ari diren. Nire ustez, homo konsumuzak ez dira ohartzen ze kalte ari diren egiten munduari, eta hartzen direnean beranduegi izango. Bano hemendik lurrak ez da egin baino lehenago.